Oraingoz 1.600 tona antxoa harrapatu dituzte Gipuzkoako eta Bizkaiko baxurako itsasontziek. Iaz, sasoi honetan baino, 100 tona gutxiago. Naiz egunero ez harrapatu nahi dunan boste, baina arraitza bilatu inda. Eta ez du arrantzatzen gehiago, fenomeno asko kontra dazkaulako. Korrentiak, egualditxarrak. Baina itxaropentsu daude, oraindik beste hilabete bi geratzen dira antxoatarako. Kanpaina amaitzen denerako, iaz, guztira harrapatu zituzten 7.000 tona gainditzea espero dute. Eta asko arrantzatzeaz gain, komeni dena da lonjan prezio ona egitea. Batez beste, €3, €3,30 dabil. Lortu barra daukeuna da danun arten produktua balion jartzea. Eta nik mezu bat ez, konsumitu kalitatea, momentu honetan antxoa kalitatezkoa dalako, konsumitu garaiko produktuak duelako baita bere indarra eta konsumitu batipat bertakoa. Eta hori guztia lehorretik, portutik egin behar da.